Emakumeen nazioarteko egunaren ospakizunekin bat eginik, Bizkaiko aldun nagusi Jose Luis Bilbaok berdintasuna sariak banatu ditu martxoaren 8. Sari horien bidez gizon eta emakumeen berdintasuna lortzeko erakunde eta elkarteek egiten duten lana, ohore mailan aintzatetsi nahi du aldundiak. Jose Luis Bilbaok gogorarazi du benetako aintzatezpena historian zehar, emakumeek egin dituzten lanei balorea ematen jakinduten antolakuntza edo pertsonei egiten zaiela. Gizartarentzat ikusteko zailak diren lanak, aintzatezpen eskasekoak eta oso prekarioak. Hori guztia gora behera, lan horiek erabat dira nahitaezkoak gure gizartarentzat. Horrela bada aldun nagusiak berak 2012ko edizio hau definitu duenean esan du, emakumeen adorea, duintasuna eta lana aintzatezten dela. Eta azpimarratu egin du emakumeak izan direla gizartarengana jo dutenak euren balorea azalduz eta aintzatezpen hori eskatuz. 10. edizio honetan sarituak Zaregin eta Kain Eskatilen Euskadiko elkartea, Bermeoko Neskatila eta Zaregin autonomoen elkartea eta Ondarruko Neskatilen elkartea, Etxeko emakume langileen Bizkaiko elkartea eta Garbine Mendizabal izan dira.